Arratsaldean, euri laino eta edur, baina guzti horren gainetik, hemen dago Pello, Zalaburu, Euskara Batuaren bizibidea aurkezteko. Dakizunez, Pello izatez bastandarra da, eta euskaltzain osoa da, eta erakunde hortako gramatika batzordearen burua da. Hortan, hitz egiterako duan, gauzka zuzen izan beharko ditugu, bestela Pellok zuzen doingo dizkiuta. Bueno, hortan, dakizuenez, Euskal Herriko Unibertsitateak izan zen, eta bere lan handienak euskal gramatikan eta hizkuntzarekin ingurukoak izan dira. Aztertu izan du baita ere bere sorterriko euskalkia, alegia bastandeko euskalkia. Eta hortan gaur hemen dago azaltzeko nola sortu izan zen Euskara Batua, zentzuke izan ziren lehenoko erabakiak, segartik hartu izan zen erabaki hura Euskara Batuaren garapenerako inolako metodologiarik egon ote zen, zentzuk izan ziren lehenoko lanak, zentzuk izan ziren lehenoko arduradunak, eta horren inguruan sortu izan ziren iskanbilak eta borroka ere agian aipatuko dizku. Aurrera Pilo. Egia esan nik ez dut hitz egin Aitorrekin zeri buruz hitz egin behar nuen, eta harritu naiz, hain zuzen ere horri buruz hitz egin dudalako, baina harritu naiz hasi denean gauza kontatzen, zan dut, bueno, gonbidapena hartu nuenean enekien ongi zer esan zen, esatea, Euskara Batuari buruz hitz egin. Hori da, esatea, hitz egin espazioari buruz, karo. Hitz egin izarrari buruz, ze kontatzen duzu, ez orduan, eta hasi nintzen hain zuzen ere prestatzen pixka bat orain Aitorrek aipatu duena, ez? Hari nintzen begiratzen jendeari ze motako jendea den, zen historia kontatzea 30 urteko bati, edo 60 urteko bati, edo 70 urteko bati oso desberdina da. Orduan, baina ikusten duten eta dizoaz zaudetela, orduan pixka bat saiatuko naiz moldatzen, ez? Euskara Batuaren bizibidea. Ukitu dituan gaiak, pasatzen naizena mesedez abizatu digo, denboraz eta, ukitu dituan gaiak izango dira, hauek aterako dira, han hemenka, ez modu honetan, baina han hemenka, ez? Zergatik sortu zen. Zeri deitzen diogu Euskara Batua, kode batua, zer da hori? Zer esan nahi du horrek, kode batu horrek, Euskarari aplikatua izatea, zer esan nahi du, praktikan. Ze paper izan dute euskaltzaindiak kasu honetan, baina akademiek oro har hizkuntzetan. Hizkuntzetan olako gaietan jakina. Zein izan zen euskaltzaindiaren proposamena, aipatuko dut, asterik baldin badut, nik deitzen orain dela aspaldi, 94an atera nuen hitzaldi batean, artikulu batean honetaz gai hau, Euskara Batu formala eta soziologikoa, ez du inolako erakartasunik izan, ez du inork aipatzen, baten batek bai, baina nik uste dut bi konzeptu hauek oso diferentea direla eta nahazten direla. Berriz ere ekarriko dut ona, ezateko zen, asko pentsatzen dute, Euskara Batu deitzen den hori gauza bat dela eta benetan beste zerbaita. Horregatik aipatu nahi dut. Eta agertuko diren beste xehetasun batzuk. Euskarak izan du arazo bat, eta aipatzen dut hau ezaguna delako, izan du arazo bat zaharra, Euskaraz idatzirik agertu ziren lehenbiziko liburuetan ikusten dena. Eta da, liburua, hau da, ikusten duzu testamentu berria Lizarragak argitaratu zuen, jartzen gara hemen Nafarroa, Frantzia, Espainia, Aragoiko erreiak eta horien arteko eztabaidetan momentu batean, iparraldean zati bat protestante bihurtzen da, eta orduan protestantismo horren inguruan markatu, orduko apaiz katoliko batek, Lizarragak, protestante bihurtzen da, eta egiten du Bibliaren testamentu berriaren lehenbiziko itzulpena. Batez ere, itzulpen honek bat zituen bi arrazoi, bat zen, jakina, Eliza protestantetara joaten ziren jendeak ulertu alizateko zer esaten zuen Bibliak, zen ordu arte latinez zegoen bestela, ulertu alizateko, eta gero ziren nahaskete politikoak ere tartean. Ez nahi zor sartuko, ez nahi dut. Hau da lehenbiziko liburua eta berak
Euskarara, berak eta talde batekin, Euskarara itzuli zuenean, nire ustez Euskara ederra, aberatsa, kritikatua ere, batzuetan baina zen lehenbiziko aldiz idazten zen Euskara klabe honetan, berak izan zuen arazo bat, eta arazo hau da, esan zuen, bat bederak daki Euskal Herrian kuasi etxe batetik bertzera, ere mintzatzeko maneran zer diferentzia eta diversitatea den. Berak zerbait idatzi nahi zuen, denek ulertzeko moduan, baina zen, nik zer idatziko dut, zeren batetik eta etxe batetik bestera, aldatzen bada, ordan nola emango dut, nola bereziko dut kode bat denek ulertzeko modukoa. Hori zen bere buruari gintzion lehenbiziko galdera, eta hori ja, hau hemen 16. mendean gaude, bai, orain bai. Bueno, Axularrek ere idatzi zuen gero izeneko liburu bat, aski ezaguna, Euskal, liburu erlijiosoak dira, baina hau ere liburu hau da ikaragarria aberatsa hizkuntza aldetik. Axularri bilizen ikasten Salamanca eta leku diferentetan, beran Nafarra zen, nire herri ondokoa, eta idatzi zuen gero izeneko liburu hau, eta honek ere, sarreran berean, batak erraiten du behatzea, eta bertzeak so egitea. Batak azerretzea, bertzeak samurtzea. Batak hilkitzea, bertzeak jalgitea. Batak atea, bertzeak borta. Batak erraitea, bertzeak esatea. Batak irakurtzea, bertzeak leitzea. Batak liskartzea, bertzeak ahakartzea. Batak auzoa, bertzeak barridea. Batak aitonen seme, besteak zalduna. Arazo bera aurkitzen zuen berak ere. Eta nik nola idatziko dutenendako, gainera liburu hau pensamentu aldetik, badu maila bat oso handia, eta orduan, berak adierazi nahi zituen gauzak adierazteko, bazuen arazo bat, arazo serioa, nahi baldin bazuen liburu hori denek, edo ulertu alizatea, ez? Jakina, berak segitzen altzuen, hori jarri zuen, baina nik jarri diot, bai, so egitea edo begiratzea, eta samurtzea, eta sumintzea, eta koskatzea, eta muturkatzea, eta besteak irtetea, eta kaleratzea, gertzea, azaltzea, portalea, ataka, esai dut, aberastasuna, kasunetan aberastasuna baita hau, itzasko izatea, termino diferentak izatea, zerbait adiratzen nahi dugunean, aukerak izatea, hau ere zen bere kezka bat, 1653an, eta berak bere buruari liburua argitaratzea eraman zuenean, arazo hau ikusten zuen, ez? Geroago, ja saltoka joango naiz, ja 19. mendean, Bonaparte izan zen, Bonaparte ezagunaren iloba bat. Baina, hau berez kimikoa zen, baina ikaragarri gustatzen zaizkion hizkuntzak. Eta orduan, etorri zen Euskal Herrira, zenbait bidaia egin zituen, eta bera harriturik gelditu zen, ze modu diferentean mintzatzen zen jendea. Eta orduan, esan zuen berak, badu balio handia, gizon honek, zenik ez dakit nola den posible, kanpoan sortu izanik, hona etorri, eta ohartzea hizkuntzen arteko, euskararen barneko, mintzo diferentez. Nik irakurri izan ditut bere gutunak, eta laguntzaile esaten ziren, baina zu seguru zara lako tokitan haula esaten dela. Ez da izango beste modu honetara. Hau seguru zara haula dela, hau ez da beste modu batera izango. Berak hau ikusi zuenean, erabaki zuen, Bibliaren zati batzuk, Bibliaren zati batzuk, ematea, herri-zerri ezagutzen zuen zenbait jenderi agindu batekin.
mesedez, jarri hau zure herrian esaten den moduan. Eta orduan, badira zati batzuk aski ezagunak, Mateoren Evangelioa eta aita gure, atolakoak, testu erlijiosoa dira, baina testu erlijioso hau arrasaten esaten den moduan. Testu erlijioso hau basaurin esaten den moduan, Elizondon esaten den moduan, Erronkarin herri-zerri aurkitu zituen, berarekin lan egin zutenak, eta berak horrekin egiten zuena, izan zen argitaratu zituen euskalki diferentetan. Hainbeste eta hainbeste lan argitaratu zituen. Non? Londresen. Londresen bizi zen bera, han jarri zuen inprenta bat bere etxean, azpiko partean, eta han atera zituen. Etxe hau ja gaur egun ez da existitzen, han dagoen gauza bakarra da, Klub Bonaparte izeneko bat, ez bauteken du. Azkenekoan, han egon itzenean zen klub izenekoa, Bonaparteren izeneko alako edo pub bat, alako taberna moduko bat. Bueno, Bonapartek hori egin zuen, eta berak ere ikusten denez, arazo bere izan zuen, eta honek egin zuen dialektologia mailan egin den lanik, gero hobetu da, baina lanik handiena euskalkiei buruz. Nola diren euskalkiak eta hori. Orduan berak, hemen duzu adibidez, hau bi testu dituzue, testu bera da, bat Zuberoako euskaraz eta beste Erronkarik euskaraz, ez? Ikusten duzue, batek orotan gaindi, besteak guzien gainetik, laida, alabatu, hitzak eta izotza, aguadak eta arrosada. Hau da, berriz, Markinakoa, Elizondokoa eta Gipuzkoakoa, ez du esaten ongoa, literarioa, Jainkoaren espiritu guztiak bedeinkatu alabau eta guztien, besteak guziak, benedika, lauda eta guzien, bedeikatu, alabatu, bera oso sistematikoa zen, eta hau zen berak bere laguntzaileekin eztabaidatzen zuenan, zu seguru zara bedeikatu diozuela hor, eta ez bedeinkatu, zeren nik uste dut hor bedeinkatu esan behar dela. Ne horrek harritu hau zin hau, zeren, pizka bat honi pizta segitu nion, askuek, Euskaltzaindiko lehenbiziko Euskaltzainburuak, askuek hau hiltzenean, berak bazekien bazituela, Bonapartek hainbeste gauza argitaratuak, eta bazituela beste hainbeste gauza eskuz idatziak. Laguntzaileek emanak argitaratu gabe. Eta orduan mugitu zen, asko bazen, honek Bonaparte bazen egutegi bat oso handia, mugitu zen lau diputazioekin, eta eskatu zien, mesedez, erosi denen artean Euskal Fondo hori guztia. Argitaratutakoak eta eskuizkribu guztiak. Eta nik hori gutunetan ikusi nuen, ari naiz 80ko hamarkadan. Ikusi hori guztia gutunetan, eta esan jode, hemen bada material bat nonbait, ez dakit non, baina bada material bat ikusi behar dena. Eta orduan, hasi nintzen mugitzen, eta Nafarroan, horitzen nahi gogoan dut, joan nintzela diputazioa, galdetu nuen inorket zuen idearik ere, eta nik esaten nuen, hemen egon behar du, zen gutunetan esaten da, halako datetan erosi zuela diputazioak, orduan hemen egon behar da, eta azkenean horitzen naiz, halako izkina batean, atezain batek, beratzean zegoen armairola ziztrin bat, eta aquí papeles viejos, si quieres mirar, eta orduan mugiratu nuen, eta aurkitu nituen, Nafarrokoak. Argitaratu nituen batzu, beste batzuk anutzi dituen, gero beste batzuk argitaratu izan dituzte, baina han ikusi nuen, eta harrigarria da honek izan honek egiten zuen lana. Bueno, baina berriz ere, arazo bera da, hau euskarak du, gaztelanek ez du olako arazorik. Diot, gaztelania hartzeko parean bat, frantsesak erez, inglesak erez. Izango dira, aldaketa txiki batzuk, baina ez besterik, hoien artean, mintzoen artean. Jakina, aztertzen bada nola erabili diren hitz batzuk, adibidez, gure literatura euskaraz ez da kanpoan esaten duguna literatura, hitz hori oso diferentea da euskaraz. Literatura da euskaraz idatzi dena. Gehienak testu historikoki, testu erlijiosoak dira. Orduan, gure literatura hortan, Egipto hitza agertzen da 20 bat modu diferentetan. Zaila da gero, Egipto hitza 20 modu diferentez idaztea euskaraz. Eta hori da, alagertzen, nork idazten duen modu batera edo beste idazten du. Gure hizkuntzaren izenaz ere, ez gatoz bat. Gure hizkuntzaren izena, batzuentzat, euskera, euskala, eskuara, eskuera, eskara, eskera, eskoara, eskiera, auskera, euskara, hau dena idatzia da, Hau ez da, nire naiz hemen
ez dut kontatzen hau, ez nire amonak hola esaten du, ez, amonak ez, idatzi duen horbaitek, hola idatzi du. Hau da kontu, orduan, ez gatoz bat, ez da gure hizkuntzaren izenean ere, ez gentozen. Hau kontuan hartzekoa da. Hemen ekartzen ditut adibide batzuk, lehenbizikoak Mikel Zaratrenak dira, ez? Berak izan zituen eztabaida eta halako batean botatzen hau, ez? Etortze zintzen Descartes zuen, ezin dut esan ere, ez? Ez dukita zeben zuin, bareitxin bitxuna, lotan nu, iguala asmatuko duzu. Bastanen, intuze, artikot, torri behizu, gainzate, inbiaiet. Hau izan daiteke, hau, erabiltzen da, izan daiteke euskara edo txinoa, klaro, izan ditut hemen zuek esango idazue, ja norbait gaiden hau ulertzeko. Etortzen izan zen eta ekartzen zuen, ez dugu edukita ezer ere ez dugu egin, badakit egin behar dituena, lotara noa, egin dituzue, hartuko dut, etorri behar duzu. Gainzate, joanen zarete, inbiaiet egin behar diat. Bueno, hau da ez gehiago, hau zen euskararen egoera. Orduan, hau ikusirik beti zakezka, pixka bat, kode idatzi bat gutxienez aurkitzeko. Kode idatzi bat denak bat etorriko garena, eta horren bila abiatu gara historian. Ez da euskaran gertatua bakarrik. Hizkuntza guztietako kontua da. Gertatzen dena beste hizkuntzetan prozesua luzeago izan dela, eta nahi baduzue, ez dut esango naturalago, baina astiroago egin den prozesua, ez? Kontuan izan behar da, Nebrikak 1882an aterazuela bere gramatika, espainolaren gramatika. Euskararena askoz ere geroago atera da. Cervantes, garai hortan zen, ja klasiko bat izan dena, guk ez dugu izan olakorik. Akademia, hizkuntzaren akademia ere, 18. mende hasieran sortu zen, espainolez. Frantsesez gauza bera egin zuten. Frantsesez, antzeko zerbait, Francisco Lehenak erabaki zuen, 16. mendean erabaki zuen, frantses batua, eman dezagun hitz hori, berak ez zuen hitz hori erabiltzen, hau izango da, eta punto. Eta denek hola idatzi behar dute. Eta zen ordenantza horretan agertzen du, zen Ile de Franceko frantsesa. Inglaterran, Britainia hundian, gehiago izan da naturalago Shakespearek idatzi duenetik. Pizka bat kopiatu da haren eredua, eta horrek aldaerazi du hizkuntza. Han ala ere ez dago akademiarik. Akademiak hori ikusi ditugu besteak, baina han ez dago akademiarik. Honek, Samuel Johnson honek esaten zuen, antidemokratikoa dela hizkuntza akademia sortzea. Berak ala ere hiztegi bat sortu zuen, hiztegi hau. Euskaraz beti izan da arazo hau, sortzetik. Euskaltzaindia sortu zenean, 1918an, egin zituen lehenbiziko estatutuetan, esaten du, ekingo du euskalgi oroen odolez azitako euskal eredu bat gertutzen hitzez, hitz joskeraz eta idazkeraz, albait erabatetsuena euskaldun guztiak idatz irakurketan erabiltzekoa. Tematen du, gaztelaniaz ere, trabajará preferentemente en la formación del lenguaje literario, unificado en léxico, sintaxis y grafía, que nutriéndose de la savia de todos los dialectos nos permita disfrutar de una literatura común. Bueno, hor badira hutzak, baina hutzak hola agertzen dira, edo behintzat nik ditudan estatututan hola ageri dira. Hemen izan ziren, orduan, urte horretatik aurrera, aleginak. Kampion eta Brusen egon ziren, Nafarra bat, beste iparraldekoa egon ziren hotel batean, eztabaidan, nola, ja bazen modurik euskaraz zerbait egiteko, denek ulertzeko moduko kode bat. Eta proposamen diferentak izan dira. Azko eta Altube adibidez, biak bizkaitarrak izanik, horiek Gipuzkera proposatzen zuten. Gipuzkera hartu eredutzat eta osatu, Gipuzkera osatua. Federico Krudijek nahiago zuen lapurtera klasikoa. Lehen ikusi dugun Leizarraga eta Azularta horien euskera hortik ateratzea zerbait, baina horrek bazuen eragozpen bat handia, eta da lapurtera klasikoa dagoeneko hilda zegoela. Klasikoa modernoa da.
Horixek, Lafitek garai hortan atera zuen bere gramatika, gramatika frantzes, atera zuen gramatika Lapurdikoa eta Basenafarroko gramatika, eredu bat proposatu, eredu baten berri emanez, batzuek esaten dute eredu hori bere buruan bakarrik zegoela, eta ez zela existitzen, baina, bueno, berak egin zituen hor aleginak. Asko izan dira. Eztabaide horietan, eztabaida asko izan ziren, baina behira zegozak esaten ziren, ez? Batzuk, orain esaten diren entzuten dituen gauza batzuk aspaldiko kontuak dira, ez? Si adoptamos el guipuzcoano como quiere usted, bueno, eztabaida horiek askotan gaztelania ziren, bide batez, Gaztelania ziren normala da. Euskaltzaindian eztabaidak urte luzetan gaztelania egin izan dira. Hor agertu da Krudinik ezagutu nuen Krudik, eta Krubitxek beti erderara jotzen zuen. Hor, holako gauzak ez gaituzte harritu behar, ez? Baina hor, si adoptamos el guipuzcoano, siempre será el euskera un idioma imperfectísimo. Y lo que es más todavía, imperfectible. Las deformaciones que hoy la afean subsistirán en tiempos sucesivos. A ver, ez dut kritikatu nahi hemen soloetak esaten duena. Ez dago hizkuntza perfecto edo imperfectorik. Konzeptu horrek ez du tokirik olako gauzetan. Baina hau esaten da. Gramontainek, honek egin zuen beste proposamen bat oso kuriosoa, eta da, berak hartu nahi zuen Hego Ameriketako euskaldunek erabiltzen zuten euskera. Zergatik, han leku diferentetako eskudana baziren, eta hien artean ulertu alde izateko garatu zuten modelo bat, konturatu gabe, baina eredu bat garatzen dute, eta eredu hori nahi zuen hartu esanez, bona, hau da, será siempre más perfecto, más lógico, más natural que el formado artificialmente por las academias y eruditos. Hau kuriosoa da, zeren nik neuk ere ikusi izan dut, eta bizi izan dut, Renon adibidez, Nevada, Kalifornian, badira Euskaldun asko, batzuk iparraldekoak eta beste batzuk Nafar iparraldekoak eta beste asko bizkaitarrak, bizkaitik joanak. Eta orduan, haien artean ere konturatzen nintzen egiten dutela halako modelu bat, nolabait eredu bat haien artean ulertzeko zeren askotan etzekiten ezagutzen zuten hizkuntza bakarra euskara zen. Etzekiten ez gaztelaniaz, edo batzuk gaztelaniak, beste batzuk frantsesez, baina etzegoen beste inglesez jakina etzegoen. Gaur egun, ikusten baduzue ETB-en dagoen programa hori, ez da gizi izan duen herri txiki Inferno Handi edo hortan, hori egin dutena, ohartzen bazaretean agertu direnak, azkeneko, joan den igandean, agertu zirenak, agertzen ziren toki diferenteakoak, agertzen ziren batez ere iparraldekoak eta baztangoak ziren, baina nik konturatzen nintzen, bai batzuek eta besteek garatzen zuten hizkera, erabiltzen zuten hizkera, ez zela, ez iparraldekoa, zen beste zerbait moldatua. Han berean moldatua, haien artean ulertu alizateko. Kanpionek 7 euskalki ditugu, eta orain 8. baraldugu, eredu berri bat hori zen, galdetzen zuena, ez? Kontua dela ere, 18an hasi, eta hor bada bide luze bat, 18an hasi, eta pizkoa gauzatzen hasten dena, 56an esango nukenik. 56tik 78ra. Hor ematen dira urratzik handienak kode bat bilatzeko. 1956an, 1956an, Michelenak aurkeztu zuen txosten bat Arantzazun. Ez ezagutzen dugun txosten klasikori, beste bat, asko zelenagokoa. Eta hor azten da, plantatzen, Michelena genuen garai hartan, nola esako nukenik, profesioz, benetan, filologia kontuetan, hizkuntza kontuetan, formatua zen bakarretakoa. Hor, beste hemen izan da autodidakta pila bat, garai hartan, berak ikasia zuen, unibertsitatean ikasia zuen, Salamankan irakasle zen, ordan bazituen beste baliabide batzuk, besteek ezagutzen ez zituztenak. Nola nahi ere, Arantzazun aurkeztu zuen hori, eta gero izan ziren, 74an bilera batzuk oso importanteak Baionan. Baionan izan zen, eta Davant, Jean-Louis Davantek kontatzen du, ez? Bera kontatzen du. Baionako Kordelieren karrikakoa 14. zenbakian biltzen ginen, nor biltzen ginen, Bizpahiru etako. Ez du ematen izenik. Beste hainbat, PNV-koak. Haien artean Telesforo Monzon. Ni, bera, enbatakoa. Gero, Roger Idiart, iparraldekoa irakaslea,
Eta azken bilkuretan beste hiru apez agertu ziren. Handiazabal, Iriarte Urruti eta Lafit. Ara joandakoen artean, Txillardegi zen behar bada, eragile nagusietako bat. Ezinbestez, Euskara Batuaren historia Txillardegirekin lotua dago. Txillardegirekin eta Arestirekin. Hoi dira bi klabe, esango nukenik, klabe handienak. Bueno, han jarri ziren lehenbiziko harriak. Batasunan lehenbiziko harriak, kontuan izan behar dugu ala ere, 59an, Arestik ja maldan behera argitaratu zuela, maldan behera liburua, eta hori da gerora Euskara Batua dituko den eredu estandarraren argibide garbiena. Beraz, etzen hasi Arantzazun, asko lehenagoko kontua da. Hau dena gertatu ondoren izan zen bilera bat Ermuan, tor kontatzen du Lizundiak, bilera hori, Gerediaga elkarteak egin zuena, eta hori izan ziren zenbait eztabaida, eta eztabaida hoietan, hor esaten nor bildu ziren, Juan San Martín, Aingeru Irigaray, Txillardegi bera, Aresti, Eletamendia, Salvador Garmendia, Pierre Lafit, Gereño, bueno, batzu biltzen dira, eta orduan hor, pixka bat, egiten dutela proposamen bat, zehatzagoa, aurretik esan zen guztia bilduz, ez? Prensa oharrak esaten zuen, al final, cerró dando realza a las reuniones uno de los miembros más destacados de la Academia, el canónigo de Bayona y director fundador de la revista Herría de Bayona, Pierre Lafit. Se tomaron 9 acuerdos relacionados con la unificación literaria del idioma. Hau da, Lizundia kontatzen duena. Eta hortik, berala, 78an gaude, ezagunago egingo zaizuen Arantzazuko bilkura. Hortik pasatzen da Arantzazuko bilkurara, hau da, Ermuan, hor bade ez ditut emango, izenak hor daude, baina sortu zirenak, Ermuan San Martín, Lizundia, Beobide, Torraldai, Gereño, Pagola, aditzaren batzorde bat sortu zen, Michelena, Lafit, Intxaurtzi eta abar. Hartu zen erabakia, argitaratuko zela, jakinen bai, jakin orduan, igrekoarekin, jakinen argitaratuko zela, baina anaitasunan ez. Anaitasuna lotuago zegoelako, Bizkairarekin, ez dakit ze kontu. Orduan, hor, agertu zen hori ez, eta hortik ja pasatzen gara berarase, 88an Arantzazura, Arantzazuko bilara horretan, Michelena zenburu, Aritxelar, Irigaray, Erkiaga, Lafit, Latzabal, Irigoyen, Labaien, Satrustegi, eta hor eztabaidatu ziren zenbait kontu. Oinarrizkoena zein? Claro, oinarrizkoena da ortografia. Ortografia. Guk euskara, gure hizkuntzaren izena arabaki behar baldin badugu, nola idatziko dugu? Hori da, gauza oinarrizkoak. Orduan, aipatuko ditut puntu batzuk, ez denak, zeren bestela aspertuko zarete, baina pixka bat zer den kontua, ez? Orduan, horiek eztabaidatu ziren, eta Arantzazun hor izan zen, Baionako izan baldin bazen, Baionakoa eta batez ere Baionako izan bazen, lehenbiziko harria demagun hau bigarrena baina handiagoa, askoz handiagoa. Zen hor jende pila batek hartu zuen parte, eta eztabaida handiak izan ziren. Kuriosoa da ze beldur handia zegoen orduan. Manuel Lekona zen Euskaltzain burua. Eta Manuel egiten duen sarrera hitzaldian esaten du berak. Bueno, bai, hemen eztabaidatuko dugu hau, baina argi utzi behar ditu zenbait gauza. Hitz egiteko orduan, denek orain arte bezala hitz egin behar dugu. Bakoitza bere eran. Herrian, orain arte bezala. Idazti herrikoietan, hor bai, hor Euskara Batu hau. Goi idaztietan ez. Piska kontrasan ematen du, baina hori esan zuen. Olerkian eta nobelistikan, aipatzen ditut hitzez hitz, berak erabilitakoak, orain arte bezala, aske. Oñatin gaude, begira ze beldurra zuen, berak ez du, oñatin gaude. Ez gatzaizkiela gure arbaso makurraien urratzei jarri inolaz ere. Ez ditzagula segitu oinaztar eta gamoinotakin hor gure artean borrokan. Hori zen sarreran egin zuen hitzaldia, benetan beldurra zuen. Hori gutxi balitz, bigarrena, aipatzen ditu zer hizkuntza eredu bat aukeratzeak ze arazo izan ditzaken, esaten du, bigarren, eta hau ez da hobea, Euskararen batasuna egitea lan mingarria dela. Lan mingarria. Gure hizkuntza aberatsa, pobretu egin behar. Eta horrek, nahi eta nahi ez, min ematen digu. Euskara dan bezala maite dugun hori.
bakoitzak txikitandikan bizi izan deguna, utzi gainera, hori utziko dugu, eta besteren hartu behar dugu, eta horrek ere min ematen digu. Ikusten duzu ez, egoela, beldurra, kezka, etzekiela bera non sartzen ari zen, eta beldurra handia zuela, lekunak. Lehenbiziko txosten nagusia ortografia izenekoa da, Michelenarena. Ez da ortografiari buruz bakarrikari, gauza asko ukitzen ditu, baina zentratzen da ortografian. Niretako gaur egun ere gaurkotasuna handia dute berak hor jartzen dituen lehenbiziko pasarteak. Eta da, nik uste hau dela hausnarketa bat gaur egun ere balio duena eta pentsarazi behar diguna. Ezinbestekoa, hil edo bizikoa, dela uste dugu euskara batasun bidean jartzea. Haur eta gaztei euskaraz irakasten baldin bazaie, eta euskaraz irakatsi behar euskara biziko baldin bada, premiazkoa da guztiei batera edo bateratzu irakastea. Ez dela zau modurik, hemen ikastetxe batean modu batera, ondokoan beste batera, han beretxean egiten den bezala, bestean beste herrian egiten den bezala, ez dago modurik, irakasteko ezer ere horrela. Nahi eta behar dugun batasun hori lehen urratxatan behintzat, euskara idatziarena, izkribuzkoarena da, hau oso importante da. Euskara idatziari buruz ari da, bakarrik. Euskara idatziari buruz bakarrik. Eta euskara idatziaren barrutian, irakaste lanetan behar beharrenik batasun hori, irakurlearen atsegirenako egiten den literatura ederrean baino areago. Literatura ederra horren parean, hori, importantea da, polita da, baina honek nahi badugu hizkuntzarekin aurrera segitu, horrek garrantzia handiago du beste honek. Hau da lehenbiziko pasartea. Hil edo bizikoa, premiazkoa da guztiei modu bateratsuan irakastea, euskara idatzian eta irakaskuntzan. Claro, berak esan du, beraz, eta hau da orain ere entzuten dena, beraz, noski, hobelizateke besterik. Euskaldun bakoitzak, alegia, euskalkiak oro ezagutzea, euskalki guztiak ezagutzea, hori asko hobea da, hangoak eta hemengoak, aintzirakoak eta oraingoak. Agerian dago, hala ere, ezin eskadakiokela horrelakorik euskalari bati baizik. Honek ere, aski lan izango du gehienetan, bereak ez diten euskalkiak euskalduna baldin bada ulertzearekin. Ez da gai izaten beste euskalkiz mintzatzeko ahoz naiz iskribuz. Ni nahi nuke denek ezagutzea. Hori izango litzateko berena, munduko gozariko berena. Denen ezagutzea. Baina ezinezkoa da. Hori da realitate bat. Nahi genuke, baina ezinezkoa da. Hori profesional bati eskatu alzaio. Eskatzen alzaio maila batean, gutxienez ulertzen mailan. Inoiz batera baitez bada, inoiz elkartzen bagara, bada, euskeriak baino zerbait gehiago galduko du gure hizkuntzak. Bera kontziente da, autu hau eginez, hizkuntza, gure eguneroko hizkuntza galera batzuk dituela. Begi beharriarentzat hain atsegin den aldakortasun ugaria. Lehen aipatu dan aldakortasun hori, etxe batetik bestera aldatzen den aldakortasun hori galduko du. Hala ere, euskarak azala, hori azala da, azal nabar hori kaltegarri duen ezkero, nahiago dugu euskara bizia, euskararen edozein asaleko edertasun baino. Hemen hizkuntza beraz, hizkuntza zari garizketan, ez asalaz. Asala oso ederra izan daiteke, baina hizkuntza gutxe egiten badu ezin dugu aurrera egin. Eta hori zen Michelenaren kezka, bera. Aurrera egin nahi dugu, honekin, muinera joan behar dugu. Joan behar dugu, bihotzera. Hori segurtatu behar da. Hori segurtatzen ez badugu, besterik ezin da egin. Beste ederra izango da, oso politi izango da, asko gustatuko zaigu. Doinu hori entzungo dugu, eta gure barrua dardaraz beteko da. Baina horrekin ez dugu, hori ez da hizkuntza, horrekin ez dugu bestea salbatuko, eta bestea da salbatu behar dena. Bueno, hau esanik, berak egititu proposamen batzuk, eta nik gainetik pasatuko, naiz pixka bat zen, hau teknikoagoa da. Nola idatzi, garai hartan modu diferentean idazten ziren, gauzatzuk R adibidez edo baziren modu bat baino gehiago idazteko, ez? Ordan berak esaten du beira, S, Z, isa, txe, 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 il, in, zango eta gambara, N batekin, claro, hau iruditzen zaigu, hau dela, ergelikeria batela, baina
bere garaian batzuk ganbara N-erekin, eta beste batzuk ganbara M-erekin, gaztelaniaz bezala. Gero elkartze batzuetan, utz, gehitu, ustu, hitz gehibide, izpide, baina berak esan zuen, baina badira salbuespen batzuk ikusgarri adibidez, ikusgarrik eskatuko luke ikuskarri, baina ez du inork erabiltzen horrela. Gero aukera egiten da, jakina, txori eta txerri, leku batzuetan txori, beste batzuetan zori, beste batzuetan xori, esaten zen, 3 aukerak. Ordan egiten den aukera da, te isa sartzea. Kontura itez honekin egiten da aukera, justu katalanaren kontrakoa. Katalanak ere, arazo bera dut, haiek isa idazten dute. Xina, ez txina. Bueno, hemen hau da, ez da. Gero maian jartzen du jakina H letraren kontua, eta noiz behar den H hori, bokalen artean bereizteko, adibide jarriko dut, adibide bat oso simplea ez, oso nabarmena da iparraldekoek nola oskatzen duten hitz bat, eta guk nola ez, hemengoek nola. Nahi eta nahi. Batean bi silaba, bestean bat. Horre badu eragina toki guztietan, bersolaritzan ere izan dezake, toki guztietan orduan, berak olakoetan esaten du, bueno, manten dezagun H hori. Zen hor bi silaba dira, bi silaba bat, orduan ezinbesteko ador mantentzea ez. Zuhur, nahi, hor dago nahi, lehor, baina beste batzuetan, posposiziokinta, semei, eta kendu, berak ez du, kendu baritu H alfer batzuk. Nolabait ere, iparaldekoen zat, arrunta direnak, azperen txiki bat egiten dutelako, ate horrekin, etorri teoekin, eta horiek kendu, eta utzi ate etorri eta bar, ez? Gero proposatzen du, idaztea ez dago, eta ez dago. Ez luke, eta ez eluke. Bai luke, eta ez bait luke. Idaztea, idatzia zarri naiz. Beste parte batean, zer diren euskalitzak. Pentsatu behar duzu gara hartan, horrengoz eztabaidak euskalitzekin, batek telefono hitza entzuten bazuen, kezkatzen hasten zela. Hori ez da euskara. Orduan, jakina, telefonez urrutizkina dozak izarraio. Bueno, orduan berak esten du ez. Euskalitzak dira, euskal guztiek, edo gehienek erabiltzen dituztenak, edatuenak. Horiek euskal hitzat hartu behar ditugu. Honek ez du beti funtzionatzen, baina, bueno, prinsipioz, teoria bezala bai, ongi dago, eta nik uste aplikatu behar dela, baina batzuetan nik aldetzen badut orain nola esaten den, ja euskaraz, euskaldunek, labadora bezain bat, oza, labadora hitza baino gehiago, baten bat gehiago erabiltzen duguna, nek ez atango nuke, baina bizka buruko minamaten digu, labadora jartzea. Ez da telefonoaren kasua, zen telefonoa, nola baita ere, hizkuntza askotako hitza da. Orduan, baina berak ezten du, denek erabidezakun, ez? Mailegu zahar eta berrien artean, zaharrenek lehentasuna. Zu baldin baduzu, batzuk bake, berekin, eta beste batzuk pake esaten dutela, zaharrena bake da. Zergatik, latinetik P, hasierako P horiek euskarak, zaharrean egin zuen, mailegatu zituenean, eta horiek latinezko hitzak dira, bai bake eta bai bekatu, bere batekin hartu zituelako. Eta gero, B hori, toki batzuetan pera basatu da. Ez da, bake esaten dugunean, ez pake, benetan pake, ez pake, gezura aldin badiru ere, berriagoa da, bake baino. Horren esaten zuen, olakoetan, ez badago argi, beste gauza bat izango litzateke, denek pake esaten badu, baina espaldin badargi batzuk modu batera, beste modu batzuetara, beste batera, orduan hartzea zaharrena. Muturreetan batazun igual da, ura hartu. Karo, izbera, burdinitza. Hori, bai, bazterretan, bai, zuberoan, bai, Bizkaialdean burdin bezala agertzen da. Gipuzkoan, ordea, burni. Ordea, ez dentzuet, lehentasuna eman bar digu, bazterreko egin, segurazkire hori da hitzik klasikoena, hitzik zaharrena. Hori da. Horregatik mantendu da toki horietan, bi horietan. Bestela oso arraro ezinezko izango litzateke azaltzea. Zergatik, bazterretan bai eta erdian ez. Orduan, bazterretan eman lehentasuna. Eta gero, hotz aldaketetan bat hartu, berri eta barrien artean bat, zergatik, bueno, gauza ezaguna da R-aren aurretik, E-bokala irekitzen dela, besterik ez. R horrek eragiten dio horreko bokalari eta ireki egiten du. A,
hori irekiagoa da, baino, zer esan nahi du irekiago? Medikura joaten zaretenean, zer esaten zuen medikoak, umei, esan A, ez da? A, hori delako modu bakarra, A irekitzeko. Orduan, horrek esan nahi du, A dela irekiena, itxiagoa, bueno, hori da. Eta irekia denea, orduan, R horrek duen eragina da bokalak irekitzearena. Berezkoa mantendu, gauza, aitzakia, hizkuntza, bueno, horiek A hori berezkoa denez mantendu, zen euskaldun asko hola esaten dute, eta esaten duten orain ere. Txokokeriako aztertu, bi errixen, bino, nipe, lez. Esaten zuen, segurazki ere, oso konzieta zen bera, segurazki ere aurrizkiak beharko ditugu. Gaur egungo hizkuntzek aurrizki pila bat erabiltzen dute. Eta euskaraz erabiltzen zen bakarra zen des, ez gehiegi gainera. Orduan berak esaten du, badira beste batzuk, ikusi beharko da zer egiten den, baina segurazki ere erabili beharko ditu euskarak horiek. Nahi baldin modu izatea denek ulertzeko modukoa eta baliabide erabilgarria izatea nahi badugu, ez? Kanpoko hitzekin sinpletasuna. Ez psikologia eta ez beste psikologia hori atxarekin eta beste hizkuntza batzuetan agertzen den moduan. Hobe da sinpletasuna. Logia guztiak gerekin eta ez jotarekin, ez? Gero bereizi mendien mendiren. Hau badirudi gramatika kontua dela, eta egia da, baina kontua horrekin batera, hiztun askok hori oso garbi bereizten dutela. Beste batzuetan ez? Orduan esaten du, bereizten dutenek zerbaitagatik bereizten dute, hori denok ikasi beharko genuke bereizten. Aditza mantendu bereizkuntza batzuk leku askotan galdua direnak, ez? On litzateke. Leku askotan litzateke hori galdua edo galtzen bidean zegoen. Edo sartu da, sar dadin. Forma horiek ez dira, leku askotan ez ziren existitzen, orain berreskuratu dira berriz ere, baina beste batzuek bai bazituzten. Orduan hori mantentzea. Eta badira askoz ere kontu gehiagonik aipatuko ez ditudanak, nahi baduzu zebe galdetu gero, baina hori zen bere txostenean plantatzen zuena. Hortik kanpora, esaten du hor ere, ordea, badirudi ur garbianen pare behar duela izan behar bezalako prosak. Bultzatu nahi den prosak. Inongo usainik, kolorerik eta zaporerik gabea. Euskal kutsoa badario, barren muñetari dario ez asaleko edergarrietatik. Ordan berak proposatzen duen eredua da zerbait hotza, zerbait adornu gabea. Gero jarri nahi dituzuen adornuak, baina funtsezko horrek aritzake hainbeste adornu nahi dituzuen guztiak. Baina bihotza hori da, eta bihotza horiek ez du ez kolorerik, ez du zaporerik, ez du usainik. Erregistro kontua, hau nahazten dugun zerbaita, ez gara konturatzen. Nik orain hemen modu batera hitz egiten ari naiz, Aitorrekin etorri naiz beste modu batera hitz egiten, etxera joaten naizean beste modu batera hitz egingo dut. Erregistro diferentea ditu, guztiok ditugu, eta ez da partida bat ikustera baten banaiz, ondokoekin beste modu batera hitz egiten dut. Erregistro diferentea ditu, eta erregistroak bereiztea oso importantea da hizkuntzan. Nola hitz egin behar den modu batean, nola egin behar den bestean. Bera proposatzen duena da, erregistro formal batean nola idatzi, ez da hitz egin ere, nola idatzi. Hora da berak proposatzen duena. Aurratuko dut, esan ez, berak egindako proposamen gehienak onartu zirela ez guztiak, baina gehiena bai. Batzuetan beste modu batera ulertu da gero, urteen poderioz, ez? Gero izan ziren beste arazoen eztabaidatu ziren deklinazioa, Zatrainek aurkeztu zuen oharrak hitz berrien gainean, Bilasantek aintzinoko euskal hitzen formaz, eta izan ziren hainbeste hizlari. Hor, txosten laburrak aurkeztu zituztenak. Arantzazun egiten da ere, lehenbiziko aldiz, hitz zerrenda bat. Bueno, hiztegia esan zioten ikusten, hiztegi batu alako zerbait, baina hiztegi oinarrizko, ez dakit izena, baina ez da hiztegia, da hitz zerrenda bat. Karo, hor, behin esaten duzunean, forma hauek proposatzen ditu, eta hauek bultzatu bako ditugu, zalantza sortzen zaizkio edon hori idazten astean, eta ordan horitu behar du. Nola da? Eta ordan egin zen lehenbizikoa. Oinarrizko hiztegi bat jakiteko nola idatzi hitz hauek. Ez dira gehiegi, hemen zati bat hartu du, baina ez dira gehiegi. Eztabaidak oso handiak izan ziren. Arantzazun eztabaida bortitzak izan ziren. Jende asko zegoen, baina eztabaida potenteak izan ziren.
Michelenak, zuk, ez dakit horrekin ari den izketan, hauek dira, hango aktak dira. Zuk soziologia gaietan, bai, baina linguistika gaietan, norbait esaten dio, ez dakit hori esaten dion, batasunak hori izan nahi du, uniformidad, ortografian eta abar, argitzen, ez? Eta ordan hasten dira asko hitz egiten, eta akta egin duenak esaten du, txintxarria norbaitek jo zuen jendea isiltzeko. Isiltzeko eskuetan zuen zer hori, ez? Beste batek esaten du, euskaltzaindia bi eginkizun ditu. Jendearen iritziakin erabaki hartu. Iritziak batez ere idazleak eta irakasleak. Zatuzteik, euskaltzaindiak ez du bere buruz erabakirik hartu nahi jendearen iritzia jakin gabe. Hitzaldiak segituenak badaki hori oso ongi. Lasak, H erabat kendu, H erabat hartu. Nondik bideo bea batasunerako, barra egiten zuen, Lasak, zeren esaten zuen batzuk, H guztiak entzen dituzte. Beste batzuk dena jarri, ze bide derra egiteko batasuna. Igarle bat nahi dizinduke, eta ezin, esaten dio, erantzuten dio, esatuzteik, zu nahi duzu igarle bat izan, baina ez. Mitxelanaren ponentzia, Bellasantek, ponentzia hortarako izan da. Bueno, total. Dena ez, zerbait garbi, zubia ez dakiten. Norden, bai, euskaltzaindia zuzenari dala, pauso honenak, ez dakitzer, eta aurrera. Giza bizitzak erakusten digu, osoa ezin, zerbait bai, bai ala ez, konfiantza ematen euskaltzaindiari, eta ordan, denok, bai, eta hori gertzen da, bai, ez dakitzen bat aldiz, marrekin, ez? Jaun Andreak, ez dezagun indioaren egin, erraztasunari lagundu eta indarra eman eragozpena kendu. Badira garantzia handiokoak, hitz sinonimoak, variantak, esan nahi asko dituenak, eta bar. Eta esaten du, H letrak ez du garrantzirik batasunerako, eta hor txaloak. Hori esan du norbaitek, ez du garantzi, txaloak. Eta ordan sarritonek eratzuten du. Nere azparneko txokotik galdetuko nuke, nola esaten da imperialismo? H-ekin edo H gabe, Gipuzkera osatu batean, eta horre txaloak, ordan bestaldekoak hor txaloak. Zain dut hori izan zirela, zer direzkiozu bada, baionakoakin? Bai, eta denak hor txalo zaparrada bat hor, denak hor, hola bildua daude aktak, ez? Bueno, hau izan zen, han egin zen, hori, adierazpena, nahi gozu, kuriostate bezan, nor diren hauek, hemengo hauek, asko ezagutuko dituzu, baina, bueno, gainetik, ezkerratik hasita, Michelena, nik uste, ez dakin ordena, ez dakite, irazten ez dut ongi guzten. Bueno, bestea Aritxelar, Alfonso Irigoyen, Bellasante, Satrustegi, Altuna, eta Bergatua, eta eserita San Martín Lizundia, hau, Jesus, hori, Intxarti bai, eta Xabir Quintana. Bueno, pizka bat hau da, ezen hau talde bakarra izan, baina argazki hau historikoa da, nagertu zelako, eta orduan badirolako argazki gehiago, eta jende gehiago izan zenan. Urtea geroago esaten du honek, Bellasantek esaten du, Michelenak esaten zuen bera, lehenago etzela batasunen hauzi honetaz arduratzen. Eta ez beren honen garrantziaz jabetzen ez zelako. Bazekien importantea zela, baina ez da honirek ezketan. Orduko gure gizartean horretarako behar diren balditzan ikusten ez zituelako. Baina 70 hamarkadan gizarte giroaren aldaketa gertatzen da, eta harrezkero bai, batasuna aurrera eramateko behar diren indarrak, kontzientzia eta baldintzak bai, orain badira jadanik. Hori da, bera proposatzen esaten duen, ez? Eta hemen euskara batua zarri da, filosofia zer den hitzan, nondik hartu den, bueno, txiko, zemat demora ditzen zait? Bai? Bueno, orduan, ez, hauia orduan, bueno, labur orduan, zen, ez dut aspertu nahi, batek esan zian behin, norbait izketan hasten denean, handik 40 minutura, gehienez ere, jende hasten da beste gauzatzetan pentsatzen. Eta, esaten zian, beste gauza oso diferentetan pentsatzen. Eta orduan, gaztelaniaz esan zian, ez, gaztelaniaz, ezagutzen duzu oso ongi gaineran orden. Eta esan zidan, incluso lo que estás pensando tú ahora, esan zidan. Orduan, esan zena zen 10 urte itxaron barzela, probe egiteko. 10 urte argazkio berriagoa da, hor agertzen egin lehenbiziko aldiz izkina batean, Bellasante Euskaltzainburu egin zuten, eta ikusteko ze eragina izan zuen momentu hartan, pentsatu 1982an 101 liburu atera zirela euskaraz, 4 batuaz. Idazle gazteek, 35 urte baino gazteagoek, dena batuaz idazten zuten.
Berrogeita hamar urteraino, 181 dena batuaz idazten zuten. Osea, batuaz esan nahi dut, hartu zutela Michelenak proposatutako eredu hori. Gero gutxiago, 183, baina esan nahi dut, alde handia denek gehienek egiten zutela batuaz. Unibertsitatean ere dena batua sartua zegoen. Bergaran, aztertu zen, hartezu ziren berriz ere, Arantzazuko ikusteko ze eragina izan zuen, eta hor izan ziren ez dut aipatuko, hor badira, Bergaran badira belaunaldi berriak, zaharrekin batera, agertzen dira, eta eztabaidak askoz ere lasaiagoak izan ziren, hartu ziren beste, eta hori emango dut salto hau, hartu ziren beste erabaki batzuk, nola idatzi erakusleak, kasumark, ez dakiz zer, baina hor onartzen da sortzea beste 3 batzorde oso importante, oso garrantzizko zen. Hor sortzen da gramatika batzordea, hor sortzen da hiztegigintza batzordea, eta euskara herri hizkeren atlasaren batzordea. Lehenbiziko biek, aipatu ikutu bakarrik, baina aipatu, Euskaltzaindiak hasieratik zuen, beti izan dukezka hau, dialektologia, gramatika eta hiztegigintza, eta hiztegigintzako batzordean lana da hau. Hau da, orotariko euskal hiztegia. Orotariko euskal hiztegiak biltzen ditu. Hasierako lekukotasunak bilduta euskaraz idatzi diren lehenbiziko hitzetatik hasi, eta gutxi gora bera, ez da hor bukatzen, baina 1970 arte idatzitako testuak. Hor oinarritzen da hau egiteko. Ide bat egiteko mentituzue gutxi gora bera, hau egin zuen Ibon Sarasolak, talde handi batekin, handi, 6-8 lagunek osatua, segun ze momentu, eta behar izan zuen, ez dakit, 18 urte horako zerbait, hemen daude 16 liburuki eta 16.000 orrialde esango nuke oso letra txikiarekin. Hau dena interneten dago, baina hau da, eman duen emaitza ezinbestekoa izan dena, hau da, euskara nola erabili den jakin behar da, edozein gauza proposatzeko, edozein gauza egiteko. Gramatika batzordea hasi zen lehenbiziko honekin, lehenbiziko liburuki honekin, hau 85ean aurkeztu genuen Donostian, eta gero, atera ditu hauek guztiak, orain duela gutxi atera du hau, bi liburu mardul dira hauek, orain ari gara honen laburpen baten lanean, eta aipatu nahi duana da, hau dena egiteko, hemen lan handia dago, urteak daude, jende askoren lana, hau egiteko baliabideak jende ez da konturatzen, karo, baliabideak oso diferentea ditugula. Orduan eta orain. Garai hartan nola egiten genuen lan? Idaz makina horrekin, eskuz idatziteko hauzekin, fitxekin, zapatetan bildutako fitxekin, tala da, hiztegiare, izari zati bat ola egin zen, horrekin. Hori da garai hartan egiten zena, ez? Orain badugu beste makineria hori guztia, eta badugu Euskal Filologia sartua dago unibertsitatean. Eta hor, ehunka profesional atera dira. Honek egoera aldatzen du, gainetik beraino aldatzen du. Hau da, oraingo zerbait aipatzagatik, korpusak ez dukeno nahi bauzu aipatuko dut, orain utzi besterik ez dut egingo. Dira, testuak eta testuak jakiteko idazleek nola erabiltzen dituzten hitzak. Orduan, hemen ditu adibidez, galdetuko dugu gogo hitza nola agertzen den, eta agertzen dira milaka adibide, idazle bakoitzak nola erabiltzen duen. Eta horretan oinarritzen zara, gero zerbait esateko, gogo hitz horri buruz, zerbait esan nahi baduzu. Hemen dago gogo, eta hor ere gauza bera, gogo ematen baduzu, egungo euskararen hiztegia hori unibertsitatekoa da, guk hasi genuen Ibon Sarasolarekin, orain duela 3 egun amaitu da, hau, izan da 15 bat urteko lan luzea, hor ageri dira gogo horrek dituen adierazi guztiak, ze nola erabiltzen eta nola erabiltzen duen jendeak, ez? Hau da, OH-ren nahi baduzu orotariko euskal hiztegian bilaketa egiteko ere, hemen dugu, gogo hitza nola erabili den historian, eta, karo, guk hau ez da ametsetan ere ez genuen lehenago. Gu dena amets, idatzi bertzenean hiztegi bat, idatzi bertzenean gramatika bat, haizu hau nola esaten duzu zuen herrian. Hor nola esaten da, eta orain ez da nola esaten du, nola idatzi da. Joten gara eta segundu batzuetan badugu nahi dugun informazio guztia. Esan dut oraintxe amaitu dela, hau da egun euskararen hiztegia, ideia bat egiteko dimensioaz, hau importantea da, hor agertzen dira 70.000 sarrera.
Ez dira hitzak asko gehiago, sarrerak. Sarrera bat da ate, beste bat da, ez dakit, aulki, beste bat da andre, beste bat da gizon, bueno, 70.000. Adierekin jartzen gara adiera diferenteak dituzte, gogo hitzak oso adiera diferenteak ditut. Ez dut gogorik hori egiteko, edo gogoa nahasi zaio, oso adiera diferenteak ditu. Orduan, adiera kontuan harturik, jartzen gara 250.000-tan. Eta duena nola erabiltzen den, idazleek nola erabiltzen duten jakiteko, adibideak bar dira. Baina ez adibide, edozin adibide, bide aukeratuak, banan ikusi behar da, ze makina batek emango lizkizuk adibide guztiak, segundo batean. Haizu gogoren adibideak, emate dizkizutena, prum. Ez da hori, joan baruzu, banan ikusten tesan, hau bai, hau ez, hau errepikatua da, goza bera esan nahi du, hau bai. Bueno, adibide aukeratuak dira, 663.000. Hau da, ikusteko honek dituen, lan hauek dituzten dimensioak. Jendeak ez du ametxetan ere pentsatzen hor ze lan izugarria dagoen. Bueno, ez barkatu adibideak dira 500.000 eta piko. Nik uste dut hau guztia, ez dut aipatuko formala eta soziologikoak gero nahi badu zuiz, norbaitek galdetu nahi badu, hau ahalegin kolektibo baten eragina da. Hau ez dute egin ez Euskaltzaindiak, ez unibertsitateak, ez idazleek. Hau denek egin dute idazleek, kazetariek, esatariek, komunikabideek, itzultzaileek, hezkuntzako maila guztietan lan egiten dutenek, euskara irakasleek, unibertsitateko ikartzaileek, alderdi politiko sindikatuek, Eusko Jaurlaritzak oso importantea, bere garaian Eusko Jaurlaritzak. Honen aldeko apostua egin ez badu, bere garaian, ez dakit non goinateken gaur egun. Hori kontuan izan behar da, horako gauza kontuan izan behar dira. Gizarte eragileek denek, hau denen emaitza da. Nik uste dut, erronkak baditugula, nik ez dut aipatuko hemen, aipatu nuen beste gauza batera importantea zen garai hartan, hau sortu zenean, zer bizi zen munduan, ez baitu zer ikusteko oraingoarekin, zer gertatzen ari zen munduan eta toki guztietan, hori oso polita da ikustea, ez? Baina, bueno, nik uste dut, hausko aurreratu dugula, baina hizkuntza eremu berrietan sartu da, inoiz baino gehiago idazten da, egia da, euskaren erabilera normalizatua dago, neurri handi batean, batasuna eredu da gutxieneko baldintza. Ezinbesteko baldintza aurrera egiteko. Ez du esan nahi nahikoa den, ezinbesteko baldintza izatea gauza bat da, nahiko izatea, aski izatea beste bat. Batasuna kontua da gutxieneko baldintza. Erabiltzaileen hortasun aldatu da, gure garaian saltza hauetan sartzen ginen, genuen hor militantismo puntu bat gaur egun ez dagoena, ez dakit ona edo txarra den, ez nahi sartuko, baditu gure artean etorkin gehiago, hor badira arazo batzuk ez nahi du erronkak segitzen duela. Nik, amaitu nahiko nuke bakarrik kontu batekin esanez, nik uste dut txokokeriek, eta gaur badirudi modan daudela toki batzuetan, ez diotela inolako mesederik egiten hizkuntzari, ez batuari, hizkuntzari. Hori kontuan izan, horako txokokeriak bakarrik euskararekin ageri direla. Persona berak euskaraz terderaz, erderaz ez du inoiz ere erabiliko horako txokokeri horietako bat, eta euskaraz badirudi grazia pixka bat duela. Nik uste dut, ez dela batzuk ez dira bat etorreko nirekin, nik uste dut hori ez dela bat ere ona hizkuntzaren dako. Eta horutziko dut, honekoz. Eskerrik asko. Zuen txanda da, nahitu zuen galderak Pelori zuzentzeko, badago zuen artetik batean bate galderaren bat edo duena. Bai, denegoko hausartia. Akaso, txokokeritan sartzi izango da, baina batua ikesi dugu, badakigu idazten eta baita hitz egiten, baina aldi berian usteot, bai komunikabidietan, da hemen baiaran baditugu pare bat, Mondrauen akaso, Mondra Berri eta Goiena, eta baita eskolan be, batue ikesi dugu, baina geuria ez. Ni neukazeta izanaz, da urte askoan egona zein bate txokotan idazten, eta bertan ikasi ditut, eruan bezalako hitzak, edo
edo eguakotxa hemen ostirala eguakotxa esatu dut da, egu bakoitza idazten dela ikesidot, baina ez tozte inon irakutzi. Ez dakit, akaso ez tozat mezedik ingo euskarai, baina bai ikusteot batuak presentzia hundixe hartu duela esparru akademiko batian, eta hori asko edatu dela, eta komunikabideetan bebaita, baina geuria edo propixua dana, sikiera zantzu batzuk idazten be irakastia aproposa izango zala uste dut. Ez entzuten da, barkatu, bai. Bai, kontu bakarra da, olakoetan da, zer den geuria. Zer iritzen diogun geuria. Zer ni, bastandarra naiz, baina, eta ni bastango euskalkia aztertu dut, ongi edo gaizka aztertu dut, zenbait liburu idatzi ditut, baina bastanen ez dago bastango mintzorik. Bastanen, diot, adibidea jartzen dut, obeki ezagutzen dudalako, Amaiurren modu batera, Erratzun bestera, Elizondon bestera, Anizen beste batera, Ornozen beste batera, orduan, zer da geuria? Modu batean egin behar da, modu batean erakutsi behar du geuria omen den hori, Arizkunen azpilkuetan 3 kilometrotara beste modu batera, hangoa den hori. Karo, eta Arizkun ere zer da geuria? Zen, geuria, neuria, kasu honetan, badaki zein den neuria. Neuria, Ez nira nahiena ere. Neuria, badaki zein den. Badakit, kontrolatzen dut, gutxi gora bera, nire familiakoa. Baina, albokotxean diferente egite dute. Nire lenguzinek, 2 kilometrotara bizi direnak, nik kusi esan dut, nire bizitza osoan, hori ikasi nuen. Haiek ikusi. Orduan, zer da hori da kontua ez? Hori esan da, hori esanik, nik uste badela bide bat. Hau dago lotua lehen aipatuan euskara formal eta soziologiko horrekin. Nik uste dut, euskara batua ditzen dugun eredu hori oso simplea dela. Oso gauza gutxi dituela. Ortografia, hitzak, aditzaren forma bai, baina hori hobetu daiteke pilo bat, tokian tokiko, norberak beretxan ikasitako esateko moduekin, batez eroiekin esateko moduak, esaldiak lotzeko moduarekin, esaldiak esateko moduarekin, zen geuria deitzen dugun horrek badu eragina ez bakarrik idatzia. Nik hizkuntza guztietan gertatzen da. Idazten baldin badut, modu akademiko batean, egin behar diat, hori, esaten dudan moduan esaten dudala, horrek izkera doinu batu, egin behar diat. Nik hori neure horretan, esango nuke jarri du lehen adibida, inbiaiet. Askoz ere, esan dut, horrek badu, alako doinu bat askoz ere, inbiaiet. Askoz ere, markatuago, ez? Hori galtzen da. Horrek ez du erremediorik, hizkuntza euskaraz eta hizkuntza guztietan. Orduan, nik uste dut, euskara batua deitzen dugun hori, nahazten dugu euskara batu soziologikoarekin. Eta zein da euskara batu soziologikoa? Nik hartzen badut eredu bat. Eredu hau da, eredu minimo hau da. Ordan, zuk errespetatu eredu hori eta eredu horretan idatzi. Ni, Gipuzkoara banaiz, Donostialdeko baldin banaiz, nik idatziko dut, eredu horretuko dut, eta Donostialdeko gauzez ornituko dut. Nik uste dut hori ornitu behar dela beste euskalki guztien gauzekin. Zeren bestela, jendeak pentsatzen du euskara batua dela, simplifikatzen ari naiz, baina Donostialdeko euskara hori. Ez, Donostialdeko euskara hori atzo aipatuan telebista programan ikusten zen oso argi. Han agertzen ziren Elizondoko bat, agertzen zen beste bat, Arizkungoa, agertzen ziren beste batzuk iparraldekoak, erabiltzen zituzten hitz batzuk, herrian inoiz ere erabili izan ez direnak, eta badituzenak, egin ordezkoak, erabiltzeko. Orduan, hor bada trampa bat, ez? Trampa da guk hartzen dugula, batu hori, formal hori, eta forma hori jantzten dugu, norekin jantzten dugu? Idazle oberenek, Shakespeareak ere egin zuen, ez da berria, idazle oberenek erabiltzen duten moduarekin. Baina hori ja ez da, hori zindu zaio leporatu ereduari, baizik ereduaren erabilerari. Nik uste dut erabilera hori itxiegia dela. Uste dut euskarak badituela eta aski da saiatu, nik egin dut behin baina gehiagotan probau, hartu batez ere iparraldeko zati bat, parasarte bat, jarri nik neuk batuan eredu minimori aplikatuz, baina beste guztia ukitu gabe utziz,
Eta egin proba, jarri hau eskora batuan, norbaiti, erdi aldatzen dizute. Aldatu behar ez dena, hori ez baita. Egiten dugu interpretazio itxiegia, baina hori gauza bat da, eta txokokeriak beste bat oso diferentea. Nik ez dut uste ona den, nik hemendik atera, eta inbiaiet idazten astea. Hori da nerea, Nik hori, eta ez dut uste badu inolako zentzurik, hori erakustea ere. Irakastak ez du zentzurik. Hizkuntza beste fase batean dago, baina beste fase horretan egonik, nik uste dut egin bar dela ahalegin bat idazteko, beste modu bat ere idazteko, eta gainera, gero, honek baditu beste ondorio batzuk ere. Bergut, bat, asko hitza. Hor auto asko dago, kalean auto asko dago. Beste batzuk haunitz erabili izan du edo, anitz. Jakina, nik uste dut, guk erabili beharko genukela asko ze gehiago, eta ni asko zari naiz erabiltzen, baina idazterako amintzat saiatzen naiz, haunitz auto ikusi dut, eta ez auto asko ikusi dut, eta kotxe asko ikusi dut. Haunitz auto ikusi dut. Ze pasatzen da, haunitz bezaleko gauzak, olako hitzak, bitxi samarrak dira, jendeak ikasi egiten ditu. Kanpokoek ikaste dute, eta orduan, erabilera datzen dute. Zerka, horti pasatzen zera, ez erabiltzetik, pasatzen zera esatera, industria anitza dago. Eta hori astakeria bat, industria anitza, esateko, industria askotakoa dagoela, ez? Anitza, nik esango banu, industria askoa dago, esango lukete, zertan ari dago. Gauza bera da, anitz ikasi dutenek, eta anitza erabiltzen dutenek, gauza berbera egiten dute. Orduan, erabiltzekotan ongi erabili behar dira gauza horiek. Ez dut, hor, koherentzia bat da. Beste gauza bat bada adibidez, nik argi ez daukadana, ez daukat argi, da sortzen diren nahasteak. Bortz, toki batekoa da, gura beste batekoa. Diot, bortz esaten duenak nahi esaten du, eta gura esaten duenak bost esaten du. Nik esan dezaket, nik bortz zagar gura dut, edo gura ditut. Olako horiek, badira beste maila bateko horiek, batzuk horren alde daude, nik ez du batera argi ikusten hori, baina bai oso argi ikusten dut, tokian tokiko gauza asko sartu bar direla, asko zer gehiago, hizkera batu horretan. Horrek ez luke batasuna galduko, baina aberastoko luke pila bat, hori da nire iritzi. Zaila da gero hau erakustea, baina erakus daiteke, nik ez dut beldorrik horretan. Beste galderarik? Eta horre, euskaltzandeak erabiltzen den lan metodoa zein da? Zen dute, gai berri bati heldu nahi dionean, gai hori erabaki egiten da, eta gero proposamen bat egiten da, eta gero hori eztabaidatu. Normalean, gaiak oso zehaztua daude, ezkamatean gramatikak beste egintza, zer egiten da, kontatuko ditut bi alde daik, zein behar da, gramatika bat egin behar da. Nik horren esperientzia kontatzak eta hasieratik nagoelako. Gramatika bat egin behar da. Hori da, egin behar da, hasieratik esaten zuen euskaltzendeak egin bartzena, baina momentu batean, izendatzen da batzorde bat. Zuek aterako duzu, ordan batzorde horrek egiten du dei bat. Nordoa dei horretara, modu askotara daude, joateko batzuk euskaltzendia bialtzen ditu, edo deitzen ditu, beste batzuetan zuze orkesten zara, entzun duzulako, ez dakiz zer, azkenan osatzen da talde bat. Osatu dugu taldea, azten gara lanean. Guaz eginen lanean 18-20 bat lagun. Eta gero pizkanaka gelditu ginen, 8-9 bat, erdia gelditu ginen, eta hor, guk ez ginen idearik ere. Ez ginen idearik, orduan ze gai, bakoitzak gogokoena ikusten zuena, ez dakit, nik aditzari buruz, patxaltunak, nik aditzari buruz hitz egingo nuke zerbait, eta txosten bat egin zuen. Gure esperientzia izan da, bakoitzak hartu izan dituela gaiak, eta horrekin hasi ginela, orain ez, orain ja, badugu, asko ze gehiago ezagutzen dugu alde batetik, baliabide gehiago ditugu bestetik, eta orduan eskema bat egiten da, eta esaten dugu, hau nor landuko du, honek besteak, eta aurrera. Normalean nola, esan dut, gaur egun ja modu akademiko batean heltzen zaiela gaiei. Zuen artean, eztabaida handia goten da, esan nahi dutero erraz adosten dituzu gauza, duela ez dakite, 2 urtero egon ziren orde, telebistan eta gertu izan ziren zuen arteko iskanbilan batzuk eta... Baina iskanbila horiek, hor badira iskanbilak, baina iskanbila horiek personalak badira. Ez dute ikusteko, zer ikusteko gauza akademikoekin. Ez.
hor nahiago dut sartu publikoan, baina ez nahi dut, ez da horiek izkanbila horiek beste oinarri bat dute, ez akademikoa. Nik uste akademikoan ez dagoela arazorik. Izkanbilak, bai esango dut zein den laburtuz, eta hortik ez nahi pasatuko, zein den izkanbila horien oinarri bat bederen. Eta da, oinarria da, euskaltzain batzuek ez dute pinturan erikusi nahi, unibertsitateak lan egitea gai hauetan. Orduan. Gero, beste galdera bat, batuaren inguruan egin izan den lana, erabili izan den metodologia, beste hizkuntzetarako eredugarri izan da, esan dute, inondik etortzen da jendea ezagutzera nola landu izan den batasuna? Etorri dira asko, ezagutzea, beste toki batzuetatik, baina ez dute horiek, nik esango nuke ez dutela arrakasta handik izan, arrazioak oso konplexoak dira, ez? Olako zerbait egin zen, nik uste dut urrunago joan, ez? Israelen. Lehenago, Israelen hizkuntza berri bat sortu behar izan zuten, berri bat, pixka bat, oinarritua, baina azken batean berria sortu behar izan zutenean, baina gero, nik neuko esperientzia izan dut, adibidez, ketxoarekin, eta han master bat ere eman genuen, interes hau zutelako. Ketxoa batua, nola sortu, nola interes bat zuten, antolatu genuen master bat, egon ginenan, baina ez dut ikusten, nik uste izateko moduagatik, dituzten zailtasunengatik, nik ezagutzen ez dituan faktorengatik, hori ez da horrera joan. Argentinan ere izan genuen nuen horrekin, han ere izan genuen, Guatemalan ere bai, baina hori ez da joan aurrera zaiban. Lan egiteko modua oso diferenta da, nik haiekin hitz egiten nuen, amesten nuen, handeetan korrika bat. Baina, hande badira kilometro aldea, baina esaten nuen, jodi, horrek simbolikoki duen indarra, baina ez da joan, eta ez dakit. Alderatziz izan da, zu Ameriketan eta bilizan zara, linguistikan, fonetikan eta egiten diren lanak, azterketak, aurrerapenak, eta horrek badute inolako eraginek zuen lanean? Bai, handia, dudagabe. Hor batez ere, arlo guztietan, baina batez ere sintaxi kontuetan eta eskola aurreratuenak, oraia mundu osoa, baina han egon dira inbeste urtetan, eta orduan hizkuntza pentsatzeko beste modu bat, hizkuntza aztertzeko beste modu bat, beste baliabide batzuk ematen dizkizuete. Guk ekarri izan ditugu handik irakasleak, eta ni Michelena bera harritu alditzen zen, ekarri nuen bat, orain hiltzen gaizua, baina eman zuen Gasteizen ikastaro bat, eta bera euskara ezagutu, bazuen izugarriko gaitasuna hizkuntzak ikasteko, eta azkenean gai izan zen, nian egon nintzenean, euskara irakurtzeko ere, euskara irakurtzeko, baina azten zen, Michenenarekin ez tabaiatzen horitzen nahi Gasteizen, ez daten zuen. Baina haula baldin bada orduan, zuek hola esan dezakezu euskaraz. Eta ez genuen ezer ulertzen esaldia. Baina esaldiak segitzen zituen, justu, berak hartzen zituen arauak. Berak, kanpotik ikusi hizkuntza, esaten du, hemen orduan A, B eta C. Eta orduan horrek aplikatzen zuen. Eta harrekitzen ez bururik ezakarik, orduan gure galdera zen eta zergatik. Holakoetan ez dut, eta orduan zergatik ezin da hori esan euskaraz. Zer gertatzen da hor. Eta hori zen ez, Mitxenerakien arrazalde osoak ez da bedan, eta orduan horrek bai sortu duela hizkuntza hobek ezagutzeko guk egiten dugun lanean, hau gramatikana dira orain gutxi agertzen da. Agertzen da puntu batzuetan bakarrik, baina ez oso hori, gurea deskriptiboagoa da beste maila batean. Baina bai, lagundu digute pila bat, eta jende asko pasatu da handik hona etorri izan dira, eta bai, harremanak handia dira. Beste galderarik? Bai. Nire galdera da, euskara erabilaren, eta kalitatearen erantzukizuna, ez? Guk etxean, euskara hitz egiten dugu bitartean, erabiltzen dugu euskara nola baita askea, ez? Gero, irakasle batek erantzukizun gehiago dauka, zehare transmisio egiten du, eta jendeak ikas egiten du gaizkera ondo, ez? Eta gero daude edabideak, ez? Batez ere, ez idatzia baizik eta telebista eta erratia, ez? Eta
orain dela hilabete justu, Aitor eta biak ginen hor Tabakaleran, egon zen Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutako etorkizuna eraikizeko kongresua, eta bertan nolabait aurkezle bezala zegoen telebistako esatari bat. Hasi zen, gaur gauean Teleberrin agertuko dan esatari bat. Eta kafe hartzen ginela, nola zen, Mari Carmen Azkarate. Miren Azkaratek, Joseon Kriston bronka esatea izetik, bere euskera zela oso eskasa eta pobrea, ez? Eta ez egola eskubidirik kolako euskara erabiltzea, batez ere, 30 urte profesional izan dan persona bat. Eta horren, jakin nahi nuke, zure iritzizea, gaur egun adibidez, Euskal Irrati Telebistan erabiltzen den euskera, ez? Enaiz oso hona hortarako ez dut entzuten. Ez irratia, ez telebista, oro hartuta, ez nahi dute, aspertzen naiz, orduan zaila zait erantzutea, baina nik uste dut hor, eserita ez daudenetatik, hortik enduta, hemen jartzen baldin gara, hemen edo, mikrofonatekin edo telebistan, nahi duzen tokian, badugula erantzukizun sozial bat. Guk, badugu, eta guk nik uste dut ezin dugula, beste, helena ipatu dut erregistroan kontua, nik uste dut gure lana dela, gure baliabide gainera hizkuntza baldin bada, hizkuntza ahalik eta landuen erabiltzea. Hori, hola, esan da, bueno, ez du gauza gehiagik konpuntzen, zen hor badira gero faktore asko, ez, badira garai batean sartu zirenak, euskara ongi menderatu gabe sartu zirenak, lana bazen, eskaintza, baino gehiago, eskaera, ikara, harria, eta hor, erantzun hartzen, baina nik uste dut hor, olakoetan, nik ez dakit Mirenek zer esan zuen, baina uste dut minimo batzuk bete behar direla. Hizkuntza guztietan betetzen diren izan, ez? Gu ez gara horretan, ez dakit zergatik izan behar dugun guk, bereziak horretan. Hori uste dut, baina hortik urrunago ezin izan zen ez dut ezagutzen. Gero egia da, irratietan, batzutan entzun izan ditut, joaten dela, herriko jendea, guztiz herriko jendea, ez da, merkatu bat baldin bada, eta merkatu horren ez dakizer, han hitz egitera, minutu batzuk. Bueno, normala da, horiek hitz egitea, hitz egiten duten moduan, baina profesioz, zure profesioak baldin modu zerikusia hizkuntzaren erabilerarekin, zure erantzukizuna da hori lantzea. Hori soldataren barnean dago. Bueno, beste galderarik. Bueno, hortan honetan amaituko dugu, eskerrek hemen behar diogu Pello-ri, ez bakarrik bere izaldeati, baizik eta lako egun gaizto baten, Bizkaitik onaino etortzen gaitek, ez? Eskerrik asko zure, eskerrik asko. Ja, hau nola kentzen den, joder.